Prezipitazioa ezberdina izan daiteke hodei motaren arabera eta baita hodeiaren barruan zein kanpoan dagoen hezetasun eta temperaturaren arabera. Prezipitazioa likidoa baldin bada, orduan euria edo zirimiria dugu, eta solidoa baldin bada, kaskabarra edo elurra. Nola sortzen da euria? Tira, hodeiak ur tanta txikiz eta izotz kristalez osatuta daude, eta hauen artean elkartu egiten dira, eta pisua nahikoa dutenean erortzeko, gravitatearengatik erortzeko, erori egiten dira hodeietatik. Gerta daiteke, naiz eta hodeietatik ura, euria erori, bidean urtzea, temperatura altuagoko eremu batean sartzen dalako, eta batzutan ez da euri hori lurrazalera iristen, kasu honetan birga dugula esaten dugu. Tanten tamainaren arabera bereiztu dezakegu zirimiria, izan ere zirimiria deitzen diogu ur tanten tamaina milimetro erdia baino txikiagoa denean. Kaskabarra hodei garatuetan sortzen da, ekaitz hodei hoietan, kumulonimbo hoietan, izan ere hodei handi hauetan goranzko korronte handiak daude. Eta korronteek zer egiten dute? Hodeietako urtanta horiek eta kristal eta izotz kristal horiek gora eta bera eramate dituzte denbora luzez, eta bidean temperatura eta hezetasun ezberdinetako eremuak topatzen dituztenez, hodei barruan, urtu, izoztu eta handitu egiten dira izotz bola bihurtu arte, eta kasu honetan pisua nahikoa denean goranzko korronte horiek gainditzeko, hau da, gravitateagatik erortzeko, erori egiten dira izotz bola horiek, kaskabarra edo txingorra deitzen diogun izotz bola horiek. Hodeiaren barruan ur lurruna izozten danean eta beraien arteko izotz kristal horiek elkartu egiten direnean, elur malutak sortzen dira eta kasu honetan ere, gravitateagatik nahiko handiak direnean erori egiten dira. Gertatu daiteke hodeietatik elur malutak erortzea, baina bidean, temperatura altuagoa topatzen baldin badute, lurrerako bidean, urtu egin daiteke elur hori, eta azkenean ur bezala iritsi, euri moduan iritsi, edo tarteko bat, erdizka edo urtu egiten baldin bada, orduan elur guztia izan dezakegu.